Gaur beti bezala bi plater egingo ditugu, baina hasiko gea atzetikan aurrea. Bigarrengo platera izango da errebolua, baina nola denbora pixka da makin parrilla txiki honetan egiten, pentsatu deu, lehen da bizi, bigarrengo platerarekin hastea. Eta beha izango da, zuk esan da bezala errebolua. Errebolua, bai. Hori da, izango da salvajia, ezta? Hori da, ezta? Bai, seguru? Seguru. Zagit? A ber, geho, porratzen detenia nik zeituan antzeman dugu diot, Bueno. Osagaiak. Errebolioa, olibolioa, berakatza, pipermina, agilimoliz pertsonala eta gatza. Martxan, Martxan, hori da. bai. Oso azkar egingo dugu. Oso azkar, hori da. Bai. Hori da. Gatz bizka bat bota. Bai, netik. Gero beste aldetik ere. Hori da. Gatz Guk dakau pixka bat. meritua, Bai. rodaballo eder hau, parrilla txiki honetan egiten, Pentsatu, beak daka etxian 5 metrokua, eta guk gaurko honetan txiki honetan moldatzen, ezta? Bai. Hori da, baina guk danea moldatzen geha. Ba ikusi ezue, jarri dugu errebolioa martxan, hau izango da bigarrengo platera, eta bagoaz lehen mailen lehenengoa prestatzea. Piperak eta estatu baino lehen, etorri geha errebolioa kontrolatzea. Hau, bukatu hortxe gutxi falta du, eta gero guztia dana batea dastatuko dugu. Zer ditzen ondo, ezta? Oso ondo. Hori da. Hemengoak hobeto. Hemengoak hobeto, ezta? Dena gustora hemen. Zemoztu, ondo, beste pare bat minutu? Ez, badago eginda. Eginda dago? Bai. Hori da. Nire ustez, Bukatuta dago? Itartzekotan, Bai, bai. bukatu baino lehenetik gauza bat. Hemen aldamenien dakazu, aurreko egunean erabili zuen agimoliz pertsonal hori, bueno, esan gutxienez osagaiak. Esan genuen. Bai, baina berriz esan behar da, beste programa da. Olioa eta arto zuria. Bai, arto eta zuria. beste zerbait, Hori da. Eta hau... Getarian ikasitakoa da, Getarian ikasitakoa, Bai. hori da. Zuk, nola? Gaur zure eguna. Eman diozu azken ikutua eta guazen, atean, Bai. lehen bailen. Hori da. Ere gorantxeak hemendik, Angel Bai. hori, bere arraina, Hau bere arraina da, Bai. bera da zure hornitzailea, bai. eta ekartzen dizkizu bisigua, rodabailua, lengua bat, eta dana. Venga, artista, arki, habilidadia. Venga. Arrai hona ekarri, gero bai bezero entzoko, eta egiteko orduan arrai batetik besteare tartia dalako, Bai. ezta? Hori da. Gainetik bota behar diozu hau pixka da Bai, gehiago? baina ja, botatzen Barruan? dugu barruan, bale? Bale, bazen Venga, barrura. perfecto. Hori da. Hobeto, ez? Barruan. Bai. Bai. Listo, errebolioari azken ikutu emateko prest. Bai. Hori da. Hau izango litzake bientzat. Kilo eta 200 da, gutxi gura bera, Bai. ezta? Bai. Kiloa pasa, kilo eta 200. Hori da. Horko pisutan. Orain, agili-mogili bat apur bat bota, eta Bai. gero errefrito bat. Hori da. Bale? Errefritoa zartagiateako dizut. Bai. Hemen txen, Hotzi ipini. hau batzea. Nahi duzu aldatu, platerra, edo hortxe bertan. Hemen txen bertan ikuset ondo dela, Bai. ze egingo dugu? Zabaltzen dugu eta errazioa gaina botatzen diozu, nola egingo diozu? Razillo bat nahi ateatzia? Nik botatzen diot horrela. Gainetikan. Gainetik. Hori da. Bai. Eta gero zerbitzatu horrela osoikan? Bai, Erdiko ezorra eta guzti? bai, Batek endu gabe? ez. Batek endu gabe? Bale, batek endu gabe. Zuri ere moztu aldezugu. Bai, razillo Arrazio bat bat. hori da, bai. A ber, nola ateatzen diten. Hori da, baratxuria. Pipermina. Bota diogu ez. Zuen daizun bezala? Ez dio bota, hemen, honen etorri ezke ez dio bota, hori da. Ez asko. Ez asko. Entzun duzu? Entzuten dut, bai. Bai. Bizi daude horiek. A ber, ze bukaera ematen diozun, gure errebolioari. Hasieran esan dugu errebolio hau salvajia dala, ezta? Basatia, euskeraz, baina, bueno, Bueno, a ver, kontuz? itxasokoa.
apurtxo bat horrela. Hori da. Perexia Tercera pixka bat. Eta sekuloko bukaera. Apurtu arteko piperrak, edo asa, eta Errebolua. errebolua. Parrillan egin da. Parrillan eginda. Txikila, baina parrillan. Ikatza eta guzti, ezta? Hori da txurien, Zuk handila, baina guk txikila baere, baina guk parrilla. Zukaldea zuzenean, Hori da, zuzenean. Berea lanator dastatzea, bai errebolua eta piperrak. Bagatoz. Gure xefaren azken ukitua. Ikatz parrilla ondo prestatu. Errebolua gatzatu eta parrillan erre. Agilimoliz pertsonalarekin busti. Olibolioa, berakatza eta piperminaz errefritua egin eta aurkeztu. Gaurko honetan, bukaera, 2 platerak bat egin da. Lehen da bizi, arraiakin hasiko naiz, dastatzen. Erreboluakin, bentxe. Hola zabaldu. Erdiko zati harrago hartu. Hola zabaldu. Azalda guztia. Txikata handila. Arruna. Angel hori esan, ona badago, Zuke ondo indezu, bai? Beste zati bat. Badaka piperminean ikutua, de diola. Oso goxua errebolua. Eta guan, piper txorizeruak freskoak, garaian gaudenez, freskoak, askotan lehorrak erabiltzen ditugu urte guztien zehar, eta gaurko espezialidadia izan da, eta baita bere etxekua, nongua, zuk esan nongua zean bitartian. Zamudioko Fuentene Berrikoa. Hori da. Aeroportu alboan. Bizkaia. Bizkaiko aeroportu alboan. Hori da. Piperra daude, suabiak, Ez que dira... oso zaporetsuak, eta desberdina dira, 2 kilo piperra, eta morroia, eta hone badu beste... Finagoak dira. Bai, beste Fin ikutu badaka, finagoak. oso finak. Haiek finaskoa dira, ez da ez erkentzeko, baina hauek porratu, lehortu baino lehen. Hori da, gaurko saioa bukatu dugu, baina norbait agurtu behar dugu. Eta da, zuk esplikatu zein dan. Da, nora? Zen eska guapa, Bai. Zenbat urte Nora. ditu? Bat tardi. Bat eta erdi. Bai. Ze guapa, ze Bai. begia handia dituen, Ene ezta? semea, bai. Zura alaba da, Bai. hori da, nora, urte tartikoa, Bai. uxi handi bat bialdu, Musa handi bat, norari. Musa handi Bera da, indarrak emoten didana. hori da, etxoko indarra, Bai. eta ze ondo. Eta baita ere, aste guzti honetan, Plasta emon dizuna. hori da. Hau da, zure pertsona bezala zuk asko maite dezuna, eta hau, esango ginoke, zure baliotako gauzetatikan gehiena balio duna, ezta? Eta da, Rosiren kaskoa. Rosiren kaskoa. Bai. Modelo batetikan, 8. karrera irabazi, zuk esplikatu. Mundiala. Mundiala irabazi zuen, Bai. eta gero, serie limitada bat atea zuen, eta horko pisa bada. Oparitu zioten, eta bea feliz. Bai, hori da. Hori Danik da. posposik. Posposik. Eta nola igandean 2 urte ondoren gran Irabazi premio du. bat irabazi zuen, omenaldia gure txoko honetatik. Txoko honetatikan, ze Berari. ondo. Besteri badagazu kontatzeko, agurtzeko norbait, familia, Esan dugun bezala, agurtu zera, lankideak, familia, neska laguna, gurasoak, eta guztiak. Hori da. Bagoaz, aste hau ere amaitu dugu. Alkarrekin ondo gustora moldatu geha, ezta? Niretzat zurekin plazera izan da lan egitea. Nirentzat ere. Hori da, Bizkaitarra Gipuzkoarra, hortzen txokien ibili geha, baino listo. Ondo bukatu dugu, ezta? Lagun gara. Ez. Ez? Bai. Bagoaz. Venga, agur. Ondo izan eta astelenean berri zein etorriko ote da? Adi egon.